hamarkadetan nekazal lurren galera izugarria izan da. Baserriaren etorkizuna zalantzan dago gudenon bizi kalitatearen kalterako. Lurretik bizi diren garen nekazariak desagertzeko bidean jarriko ditu abiadura handiko trenak. Azkenean, baserrian jarretu nahi dugu asko. Orain arte bezala, gure lurretan lanean. Baina ezin omen dugu, progresoaren eta garapenaren izenean, desjabetu askori lurrak kenduko dizkigute. Beste aukerarik ez digute ematen. Esan bezala, banan-banan deitu baituzte, banan-banan galdekatu baituzte, gazteleraz komunikatzera behartu baituzte, eta bere biziko presioak azken finean, aurrez esan digun bezala, bai edo bai noski esatera behartu nahi baituzte, lotu ez badute ere nintzen. Bueno, erokeri bat dekela, imardiena eta gutxi batzun poltsiko betetzeko, eta gizarte onura zila bat ekarriko, eta negozio bat. Vengo de Madrid. ¿Qué opinión te merece el tema del tren de alta velocidad y esto? A mí me merece la opinión de que siempre hay que luchar. Pienso que se puede ir más despacio, adaptar nuestros horarios, tener menos prisa y viajar de una manera más normal. Muchas gracias. ¡Aupa vuestra lucha! ¡Aupa, te casco! Eskerrik asko, mil esker, beti ere. Lanean aritzeko, noski gure kanpainaren alde. Gure kanpaina ez da trenaren aurkakoa, baizik eta gure kanpaina galdeketaren aldeko kanpaina, galdeketa nahi dugu, nola ez. Galdeketa behar den esparruan, noski, eta behar den legalitatearen barruan. Ezinbesteko proiektu bada, oso garrantzitsua, euskal gizartearentzat, batzuentzat, gehien bat, besteentzat, gutxien bat. Eta kontutan idukita baita ere, planetaren berotzearen aurkako neurriak hartuko ditu abiadura handiko trenak nola ez. Aire baldintzatua izango du, aire girotua barruan, eta ez du beroak inola ere eragingo, dudarik gabe. Mundu guztia sare globalizatu batean sartuta gauden eskerostik, gu ere sare hortan egotea komenigarria egongo litzake. Kapitalismoaren eta sistema honen sareetan nola ez. Erorita edo harrapatuta edo nola esango nuke. Mugikortasun aldetik, beti ere jende asko da Euskal Herritik, Euskaditik, gehien bat, Madrilera mugitzen garenok, astean behin, astean bitan, eta beti ere asko hobetuko luke komunikazioa Madrilekiko. Eta loturak nola ez. Hau ez da aurrera doan herria. Atzeraka joaten dira batzuetan. Eta gainera ikusten duzu, lau asto eta laukatu. Ez da asko hori. Lurra era horretara txikitzen eta bortxatzen duen proiektu izugarri hori ezin dela ona izan. Ez herri honentzat, ez eta bertako herritarentzat ere.